Mirentxu, ze ondo, esan didazu honea etortzeko. Bai, amona, kafetxo bat hartzeko. Gainea, badakizu zer, gaur, leku honan, tokiko moneta aurkeztuko dute. Nola tokiko moneta? Zer tokikoa? Hemengo moneta. Guk egina, guk kudeatua, guk emango diogu balorea, guk sortua. Hemengoa? Eta ze balore du ba? Eta zenba balio du? Tokiko moneta bat, euro bat, eta gainea gauza pila bat bultzatzeko balio du. Ingurumena eta natura, euskara eta euskal kultura, zer gehiago parekietasuna, zaintza, justizia soziala, eta hainbat gauza. Eta zer da hori? Hori legala da. Noski, amona, nola ez da legala izango? Ez dakit. Orain ere, hasiko gehagu gauza berria egin nahian eta? Ez, amona, nola hasiko gea guk berriro egiten olako gauzak. Hori ja, asmatuta dago, mundu osoan daude. Europa mailan, eta dakitzen non dagoen garrantzitsuena? Euskal Herrian, amona. Euskal Herrian bertan? Bai, Euskal Iparraldean. Eta garrantzitsuena? Bai. Nola funtzionatzen du ba? Amona, ez dakit, horretarako ekarri dizaitut, leku honan orain dago ekitaldia. Guazen eta entzuten dugu dena. Guazen ba. Venga, guazen, amona. Esplikatuko didazu argi eta garbi nola den, Bai, noski orain azalduko dute dena. Oso ondo. Bale? Bai, prest nago. Bai, ez dakit, interesgarria izango da.